herrixen dago gizon bat ministru ezateutzena. Txindi asko ta aziendatan oso aberatsa dana, azino askon jaubilei da adin argidun gizona, entzutean dizedeko bedorrek dalako gizon zuzena. Jakit jurisek erantzi deutzoz buruko ule guztizek, errespetaua dala dirudi bere soineko janskisek, mosuak bere biribilek dauz gainera bixen zurisek, ta ikusmen ona dirudizenak dekoz bai bere begisek. Zalie dala dinue gure herrixen berori, herritarrentzat mesede gine txarrik ez ebezin hori. Kokote derra deko bedorrek perretxiko bate irudi, kirrotezegaz guztertuteko gizon egokize da hori. Tituluren bat bihar leuketa Alfonso datorren ihen, errepublikak nahi espadeube emongo deutze gurrien, konde espada markez egingo egunez edo gau bilen, zegizon zinjuek merezi deute erie dagoen ihen. Santa Cruz jauna hile gixela Lizarragak agin jueban, areri joei barkatu eta karlistak hiltzen zituan, masoien lagun izango zana hemen aitu leidenguan, handikonako karlistak ere jarri leiz bere onduan. Alfonso Carlos bidienei da zaldi zuri xenganian, laguntasuna ez deu faltako ona etortzen danian, Lizarragaren antzeko asko badagoz gure herrian, arepe ona etorri baino, obadeu egon Austrian, Lizarragaren antzeko asko badagoz